aipatu duzu, daukagun, Europan bizigarenok daukagun arazetako badela, nolabait Europak ezartzen dituen murrizketak. Ez alda galdeketa honen bultzatzaile nagusietako bat, arrazoi nagusietako bat, hain justu ere izan, gai sozioekonomikoa, hain justu Londresek Eskoziarrei ezartzen dizkieten murrizketak eta dauden desberdintasun sozialak, Xabier? Ildo hortatik esatera noa, nik uste adibide oso ona jarri dezula mai gainean, hain justu ere Eskozia bera eta S&P bere independentzia argi eta garbi utzi zuen bere momentuan noiz zuela hori bideratu Europar batasunaren barnean. Hori oso importantea da. Zergatik esaten dute, hau, hain justu ere aldiz Cameron eta konpainia esan zuten justu bestaldekoa. Agian, erreferendum bat egingo lukela, agian bere momentuan Ingalaterra edo Erresuma Batua alde egiteko Europar batasunetik. Beraz, bi eredu talka ezberdinak daude hor, eta nik uste Eskoziarena bai gizarte aldekoa dela, askoz aurrerakoia, gizarte babesa ematen duena gizarte osoari, unibertsitate sistema publiko oso sendoa duela. Neurtu gaur bozkatu dutelako. Bada eragiketa demokratiko interesgarri bat, noski da. Hori da, barnean dago eredu bat, eta nik uste eredu hori ere Inglaterraren aurrean talka egiten du, eta nik uste hori emaitzean ikusiko dugu. Galder? Bai, Maite lehen esan du, ezberdintasuna dela, ezberdintasun bakarra dela Westminster eta Moncloaren arteko ezberdintasuna. Hori ez da egia. Ez da egia, historikoki badakigula, badakigulako haien eredua... Galder, baina desberdintasuna egongo da gaur Alfonso Alonso berak David Cameroni oso kritika zorrotza egin dio. Bai. Nolabait onartzeagatik. Desberdintasunen bat egongo da. Noski, desberdintasuna badago jarreraren aurrean, baina jarrera hori aurkezten da antezente batzuk daudelako, eta gure kasuan historikoki argi dago ezberdinak garela, haiek izan direlako estatu bat, gu inoiz ez gara izan. Haiek sujeto politikoa argi daukate, haiek badakite nortzuk bozkatu behar izan duten, Eskoziarra bozkatu behar dute. Guk oraindik ez dugu hori resolbatu. Oraindik ez dugu hori resolbatu, ez dakigu Frantziarekin zehoz egin behar dugu, iparraldekoak nola bozkatuko dute, Nafarroarekin zer egingo dugu, nola jakingo dugu zeintzuk bozkatu behar duten, eta ez dakigu zein den, haien sistema juridikoa ez dago idatzia eta gurea badago, gurea badaukagu konstituzioa. Utsumatzen duzuna lurraldek nola bozkatuko eta beste Ipar Euskal Herria eta barrekoa, hortaz hitz egin dezakegu beste fase batean. Lehenengoa prebio da aitortza politikoa, aitortza nazionala, hau da, Cameronek aitortzen dio Eskoziari nazio badala, eta nazio gisa, edo nazio horren herritar gisa, tratatzen ditu Eskoziarrak. Geri gustatuko litzaidake aitortza hori egotea Euskal Herriaren kasuan. Hori da, lehenengo aitortza. Lehenengo elementua, eta bigarren elementua da jarrera Londresena izan dela demokratikoa zentzu hortan, hau da, segurazki berazermo demokratikoa sartzen da konsendimentu printzipioa, ezin dutela erabakiak hartu lurralde edo herritarren kontra, printzipio hortan sustatzen da, eta argi dago, Estatu Espainiarren azerbo demokratikoa batzuen ustez nahiko eskaxa dela. Nik horatuko nuke 78ko konstituzioa ez zela bozkatua hemen, Naparrek ez dutela bozkatua mejoramendu, eta hemen bagaudela belaunaldi batzuk estatus politikoaren inguruan inolako erabakirik ez dugu lartu. Barkatu, Andonina da hori hitza. Entzuten dudanean Espainiaren azerbo demokratikoaren ezetza edo falta edo gabezia Ezkerra Abertzaleen ahotan asaldatu egiten. Espainia erantzunez. Begira, esaten denean Eskoziako galdeketa hori goizeko izarra derrepende etorriko balitz lehen aldiz izan duen moduan Europan begira. Estonia, Lituania, Silesia, Austriako zatipilo batzuetan. Eman izan dira pila bat. Ez da lehena. Referendunak nazio izateko edo ez. Eman dira Lituanian, Estonian, Silesia zatietan, Ukrania zatietan, eman dira pila bat, eta horrek ez orain, horrek duela 1922. Pila bat, a ber, utzi dapa. Komar eltzen azenean, zikeran esaldi amaitzera. Norbaitek esaten duenan, derrepente goizeko izarra Eskozian agertu dela guzurra da. Bueno, a ber, erantzuten ari natzaio, ari. Utzidak, erantzuko diat. Beta ematen badik, erantzuko diat. Baina orain, horri erantzun dira, da beraz... Erantzun Joni Laburmesek Andoni eta beste gire egiten dira. Andoni, zergatik hemenez. Barkatu Jon, ea amaitzen duen. Jon, beste dezu amaituko eta amaitu Andoni, eta neniok erantzun... Labur mesedez. Egia da demokrazian, barkati dazu... Jose Ramon. Jose Ramon, beloki. Egia da demokrazian
bai eta ezetera botuetara erabakitzen direla kontuak. Baina zuk badakizu, nik bezain ondo, zenbait kontutan, behin betikoak direnean, zenbait babes eta zenbait prozedura gogor jartzen dira. Ez da kontua zein gobernu daukagun botuetara boto bategatik urrengo laurtean aldatu daitekenean. Alda ezinak diren erabakietan, demokraziak babes asko jartzen ditu. Beraz, esaten dugunean, ez dala gauza bera, referendum bat independentzia erabakitzeko edo referendum bat ez dakit ze legedi jarriko dugun inguru giroan esaterako ez dira gauza bera. Beraz, a ber, baina nik... Ez bata ez bestea. Aia ba, pareka, azten basatzen izpidate. Neri izan ez detan gauza bat, horregatik egin zuri bai, pareka azten zarenean, ba... Nola neri zuzendu aizen nik esan ez dara gauza bategatik, horregatik. Baina nik, berretzen nahi dudana da, ez dala gauza bera, hori nahi dudana da argitu. Eta zuri, eta bide batez jaukera daukadan erantzuteko. Kataluniak... Doni, askoz ere hobea da, parte hartze laburrak maizago egitea, aukera dukagunean, bai. sermoie luzea matea bai. Aukera dukagunean, bai. Erantzun maiteri, eta ehar labur, denon artean elkarrizketa bat, eta ez bakarrizketak egiten ditugu. Gobernuak ez dio esan Kataluniari ezetzik. Lehenengo, erabakia kongresoan hartu zen, eta berretzi nahi du, gaineratu nahi dut. Kongreso horretan, Kataluniak 50 ordezkari ditu, Kataluna direnak, eta 50 horiek ere ezetza eman zuten. Beraz, hitzak erabiltzen ditugunean, gauzak zehaztu egin behar dira. Jon. Ba, hitzen inguruan, nien ez bat ere historia, arrazoiako argumentok historian bilatzen aldeko, baina, berez ez da horren ez duerreina, Eskoziako eta Euskal Herriko kasua, devolution deitzen dira hemen eskumena deitzen ditugunak, dira 18. mendean zentralizatzen direnak, eta ez erabat bide paketxuetan ere, hasteko, baina bueno, eta devolution, arazo ezberdintasuna da, eta hor da agian demokrazia ikuspegi ezberdina, nola deitzen zaion leku bakoitzean. Ze, han devolution deitzen dira, ulertzen delako, itzuli egiten direla jatorrizko eremura. Espainiaren kasuan adibidez, Nafarroarekin... Barkatu. Orduan, bai, izendatuta bai, baina gero, eskumen bezala ematen dira eta badirudi Espainia dela guk eskatu behar dioguna guri emateko ez dagokigun zerbait. Eta hor, aldatzen dena da, aitorpen bat egotetik, aitorpen bat ez egotera. Eta hori da kasua, orain, eta da lehengora itzuliz, zergatik ez den posible hemen Europa mendebaldean antzeko baldintze berdinetan egiten dena. Eta galdera praktikara eraman da oso sinplea da. Espainiako mugak edo Frantziako mugak nola sortu dira? Nola sortu dira muga horiek? Gerren bitartez. Eskoziako muga sortuko da edo ez da sortuko, baina gaurtik aurrera Eskoziako lurralde zati hori marrazten duen muga hori ez da izango gerra baten ondorioa. Bertako herritarrek bozkatutako zerbaiten ondorioa baizik. Hori da aldaketa demokratiko bat. Unionismoak ez duena onartzen, unionismoa barkatu ez duena onartzen, unionismoak onartzen ez duena gauza bategatik, eta da... Oraingoari buruz ari da. Eskoziaren mugak. Bai, ados. Eta ez dakit jakin moduan, seguru baiez, Eskoziaren... Bai, errespetu bat. Orduan... Errespetu ez, pazientzia. Bai, pazientzia. Pazientzia nik hartu behar duana. Pazientzia nik hartu behar duana. Eskoziaren muga Adrianoren arresia da. Aldenik alden, 4 metrotako arresia. Gaurtik aurrerakoari buruz ari zen. Denok ulertu du. Laura Garrido, zure baitza. Barkatu Xabier, Laura. Muga korrela ez egitea aurrerantzean, baina orain artekoak Eskoziarenak barne, gerra bidez egindakoak dira. Independentziaren kontuari buruz hitz egiten dugunean ikustut garrantzi handia dauka, independentzia ateratzen bada, gero prozesu bat irekitzen dela, eta hori ez da erreza izango, eta gauzak asko zalantzan daudela. Hemen aipatu egin da, aberastasun bat da, noski baietz, herriak, gizarteak anitzak izatea. Baina hemen zoritzarrez, Euskadin badakigu anistasuna, herriaren anistasuna ez dela errespetatu. Orduan nik ustut hori konbenigarria ere da gogoan edukitzea. Herriak anitzak dira, baina hemen anistasun hori zoritzarrez ez da errespetatu. Gero, hemen ekonomiari buruz hitz egiten dugunean, nik uste dut garrantzia handia dauka ekonomia kontuan hartzea, zeren galdera, eta nik uste dut bozkatu dutenek bere buruari egin dioten galdera izan da, nola biziko gara, edo nola biziko naiz independentziarekin, nola biziko naiz
elkarrekin jarraitzen bagara. Nik uste dut hori bere garrantzia dauka eta azkenean jendeak nahi duena da eta guztiok nahi duguna da gure ongizatea hobetzea eta independentziaren aukerak zalantzak ditu eta gainera zalantza horiek ez dira argitu. Eta gero Cameroni buruz, Xavier, zuk aipatu duzu, nik uste dut Cameronek ez dituela gauzak ondo egin, zeren hasieran Salmonek esan zion autonomiaren galderaren aukera egitea, eta hori ukatu zuen eta berak esan zuen ez. Bakarrik independentziaren galdera egitea, independentzia bai edo ez. Eta orain, hiru alderdien nagusien artean, promesa bat egin dute eta esan dute autonomia gehiago eskainiko dutela eta emango dutela batasunaren aldeko aukera ateratzen bada. Orduan, nik uste dut alde horretatik uste dut Cameronek gauzak ez dituela ondo egin eta zalantzak asko prozedura honetan ipini dituela mai gainean. Nik aipatu nahi nun gauza bat, eta uste dut interesgarria dela aipatzen zuna, batez ere egondako eztabaida ekonomiaz, zure ustez independentziak, nola baiteko zalantza batzu sortzen ditu. Nik uste dut independentziaren eskenatokia dela ezagurtzen ez dugun eskenatoki bat, eskoziarrak ezagutzen ez dugun eskenatoki bat, eta galdera ikurra asko egongo dire, eta galdera hori erantzuna bilatu behar diete eskoziarrek, baina horregatik hain zuzen ere, erabaki dute baitere, adostu dute baitere transizio luze bat, 16 hilabeteko transizio bat, nun gauza gozien horien inguruan hitz egin behar da, eztabaidatu behar da, adostu behar da. Zentzu hortan nik esango nuke, ibilbide demokratikoa egiten segituko dutela eskoziarrek, eta gaur ez dela ezer bukatu, gaur ez dela helmuga. Gaur izan da estazio oso importantea, baina erabakiak hartzen segituko dute. Ordu zentzu hortan, ez importantea da denaela, gauza bat esango dizu, porque zuek beti esaten duzu independentzia, zalantza, independentzia, pobrezea, independentzia, ekonomia atletikan segertatuko dan. Ez du ezagutzen estatu bakarra munduan independentzia lortuta gero, erabaki dula metropolingana jotea, eta esatea, nik berriz metropolingana etorriko naiz. Nik uste denok segitu dutela estatu bezala independentzia bezala. Zehozergatik izango da. Eta horregatik, segurazki indezisoak azkenean batzuk, esesko aukera ateratzen bada, dira hoiek, ekonomiaren zalantza mai gainean egon delako. Bakarrik gauza bat. Eta gero, lehen aipatu duzue, eta zuk izan zarela, azerbo demokratikoa. Claro, eske, azerbo demokratikoa, Madrilgo gobernuak ez dituela demokrazia respetatzen, claro, eske, batzuek nahi zuena da, aragoak unilateralki ipini mai gainean. Eta hemen adostu egin da. Batzuk nahi duguna da, adostutako prozesu bat eraikitzea. Gertatzen da, badakigula Monkeoan ez dagoela Cameron bat, badagoela Rajoy jauna. Eta Rajoy ez dagoenean egongo dara sozialista bat erabakitzeko eskubidea onartzen ez dula. Geure mamuak plazaratzen ibiltzeak ez duela gehiagi balio, ez? Eta ez dut uste askori balio dik. Dena den, bi gauza esango dituzke labur batetik da. Irakurtzen baldin badira, kanpaina hontan ze esan duten enpresagizonek denetik esan dute. Batzuk alde, beste batzuk kontra, beraz, iritzi diferenteak egon dira. Hori konstatazioa da. Bigarrenik, irakurtzen baldin bada, liburu zuria, Eskoziako gobernuak atera zuena, Salmonek, bere hitzaurrean esaten zuena, zertaz da datorren hau. Hau da, nork aukeratzen duen, nork gobernatuko gaituen. Eta gero, gobernatuko gaitu ongi edo gaizki. Osea, beraz, gero, egongo dira, neurri batzuk gaizki hartuak eta beste batzuk ongi hartuak. Baina ez da independentziaren funtsa, bihotza berak esaten duen bezala, ez da ni hobeto biziko naiz, ez, nik erabakiko dut nola biziko naizen. Hori da bihotza eta hori ez du nik esaten. Salmonek esaten zuen liburu zuria. Nik esango nuke horrela diseinatuta dagoen galdera bat, eta berriro diot, zilegitasun osoz deitua eta adostua, eta gainera nik uste dut adibide bat izango dela, ez? Etorkizunera begira baita ere. Baina iruditzen zait baita ere tentazio bat egon daitekela edo arrisku bat egon daitekela. Alegia, txuri-beltzean marraztea pixkat, badirudi, bai ateratzen baldin bada txuria edo beltza, eta ez txuria edo beltza izango dela errealitatea, ez? Kontua da nik uste dut gaur egun, estatu nazioak ezagutu izan ditugun bezala, 19. mendean sortu ziren nik uste dut, ez direla ondo funtzionatzen ari, ez dutela, behintzat,
batzuk, eta Espainian ikuste dut ere, Espainiak hobeto onartu beharko duela behingoz nazioak egon badaudela, eta gauza bat dela estatua, eta estatu batek ez duela zertan errenuntziatu behar nazio desberdinak, bere kultura desberdinekin eta bere hizkuntza desberdinetik eukitzera. Nik uste dut hortan Erresuma Batuak askoz ere hobetu ulertu izan duela historikoki. Eta bigarrenik esango nuke, gainera iruditzen zait, estatu berriak eratzea niri behintzat, niri inkluso ikuspegi progresista batetik etzaidala hori iruditzen etorkizuneko konponbide bat. Eta gero bigarrenik, zergatik subirautza gaur egunera bat sakabanututa dagoelako. Esaten danean, baiezko batek subirautza guztia eskoziarrei bueltatuko liokela, nik oso, uste dut hemen gauden guztiok onartuko duguela gaur egun subirautza oso sakabanututa dagoela, likidoa dela, eta Nestlé etxe batek estatu batek, baino indarra handiago eduki dezakela momentu batean merkatuetan. Talde hortatik... Aukera berdintasuna izateko, edo estatu baten kide, baina proiektu bat egon da. Edinburgora jo behar dugu izan ere